Tardoak biak, pizkabar konparatuta eta ikusita, unamuno institutuan ikusitako zailtasunen zerrenda. Baina, lehendabizikoa zen klabeak iruzkez. Eta klabe hori nolabait ikusitzen, eta orain aurreko galdera ikusita eta zuen erantzuna, maristazetan erabakita bakar. Zor jarrita dut zuen lehendabiziko zailtasunen artean, kurrikulum osoa betetzeko obsesioa, beharra eta bar eta bar. Bale, zein da kurrikulum osoa? Ofiziala, testu liburu batek aukeratzen duena, guk gure artean erabakitzen dugun zenolako programazio didaktikoa osatu nahi dugun edo zer, eta hor dago koska. Kurrikulum ofiziala, 900 ordi aldeko kurrikulum ofiziala dauka. Orduan, zailtasuna nabariena eta gogorrena da hori. Guk erabakitzen dugu, guk izan ere zure irakasleak, metodologia aldaketa, ikangai hartzea. Baina ez dugu erabakitzen bestea. Ezke, bigarren hezkuntzako irakasleak egin behar dugun, edo ikertu behar dugun, lehendabiziko gauza egiten da, kurrikuluma depuratzen. Eta aukeratzea benetan, eta ez bakarren jeneu bakarri fizika eta kimika bilaren debeatzen zen ematen duan ez. Nik fizika eta kimika, fizika eta kimika duan ez. Ba, nire mindegiko guztiarekin eta koordinatuta perspektua. Orduan benetan, institutoetan egin behar duguna lehendan bizitua da, gure programazio direktikoak zeintzuk diran zer nahi dugu. Erreferentzia batzuk baditugu, nolabait, kurrikulum ofiziala. Bederatzi egun horri aldekoa da, elkartuta, debeatze eta batzi egoa. Hori ezin ezkoa da, eske, kurrikulum ofiziala da, pekatu mortal. Bueno, Teres, aldatzen dugu, norbait gehiago batzen nahi du. Bestela, a ber, beste bi, eta jau batzen dugu, eh? Daudela formatuta eta gero berriak ondoren dira. Nina ekonomei jakin minimoa, berikola ere hortan dago, eta batzatzen minimoa definitzeko, minimoa, berriesko dinamika, ea didaktikan, hori da, hilo estruktura, definituta duzue minimoa. Baina, buke horretzak, maia bat dutzen lehen eskuntza minoso edo ere hartu? Nire lehen eskuntza. Lehen eskuntza minoso. Guk ez daukagu definituta edo markatuta zenbat diren minimoa. Nik uste da ganera, gela bat duzaren errealitatea kontuan izan da. Minimo bat esartzen, ez dut, baina gu gaur informatzen. Formatzen, eta? Bai, bai, bai. Formatzen, eta gaur, eta esan edo, bai, guk ez badugu erabiltzen, guk praktikalik badugu jartzen, gure informazioa, jesak, formazioa. Ez dago, diporuzak ikan egun, lehen, momentu batean, uste dut zukaipatu dutxu edo. Nik irakurri dut, momentu batean, dinamika bat, zeiko lokezak egin hori dena, hori da, lotuta dagoen edo ez, guk eskolan, zaireko gara luk, lotzen, eta nubait parekatzen, zende berriekin, eta batzeko, da gara zendearekin, eta nire bat guztu zuzua dena nortena gandera, nire gogatzekalo, Maiaka estrukturak eta minimo batzuk bai zailtatuta ditugula, ze unitate didaktikoetan txartatuta eta programazioetan txartatuta dutagulako. Zenbateko minimoa, ez dakit esaten. Gogo zei, ez dakit. Gugaz urrean. Osa, egiturak astero, dinamikak astero, gutxienez astea egitutan, ez da unitate didaktikoa. Unitate didaktikoa gutxienez hiru asteko balima da, itxura bera, hiru lau asteko balima da, astean dinamika eta egunero erabiltzea egiturak, hori izan ere egunen, egunero egiturak erabiltzea, bai? Bai, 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 bai,
ez dugu zera zuan loka. Zatu zoreak bai bat egin duela, ez nire zuan dut, eta bat egin zuan, eta ingurun eta ematen egin duela. Vale, baina horrek iruditan, azkenean, aztean zera, egunero erabiltzea bat egin duzu, ba, eurek azkenean maiek erabakitzen dute, gaman hori gara gabiko dugu bat dira berritura, eta jatzak atira. Asirena, grupetak egiteko, grupetak nahi eratzen erabiltzen dute beti bat bilau, ingurune zai hasieran beti erabiltzen da kazakar dira eta erabiltzen da horre dinakaria. Eta bat dira bat ginez izabat izatuta, unitatet momentu bakoitzerako, baina bat izan bentzen gero zuzeo ez dakizen jarduera egiteko, hori ere martzan jartzen duzula, irakuketa partekatua etengabekoa da. Irakuketa partekatua egun ere erabiltzen duzu. Bai izuntzan, bai ingurune, zuzta? Bai, bendik esan da, Batzilergoko,
batxilergoko edo nori galetzen bari madiozu. Neun nago batxilergoa, batxilergoa, batxilergoa. Programazioa bat izun olakoa da. Ez nuke esan beharko programazioa hitza, baina badakigu zen olakoa da. Eta bindurrik gehiena lehen komentau dugu, ez? Zerretintzatara doazen na, ez? Adibidez, Marten horregotan beste bloke bat sartu behar da bi, guzeran niko dugun. Eraman zenituzte, da beste erabat, eramateko. Eraman, gure hausman bitezan, eraman. Bateria, sobera. Bateria, sobera. Bateria, sobera.